hizlariarekin, beia, Ilazki Lili da, eta ekintzailetzaren bigarren hitzaldia edo esperientzia eskainiko digu berak. Ilazki biziki markaren atzean dagoen pertsona da, Euskal Herrian bertan sortutako arropa marka bada. Eta, eskainiko digun hitzaldiaren inguruan, tokian tokiko ekintzailetzaren eta sortzaileen mundua ezagutzea litzateke helburua, beraren esperientziatik abiatuta izan dituen erronkak azpimarratuz, gaur egun dagoen komunitatea ezagutuz, eta bar. Orduan, besterik gabe Ilazki, aurkeztu zure burua nahi baduzu, eta zurea da hitza. Kaixo, egunon. Aurkezpentxo bat prestatu dut, nire aurkezpena eta bizikin aurkezpena egiteko, beraz hori konpartituko dut zuekin, lehendabizi, eta segundutxo bat, hori da. Listo. Biziki, mimoz landutako jantziak, hori da nire sarrera moruan jartzen dutena, itxoinetzait aldatzen, bale. Biziki da nire marka, biziki Euskal Herrian sortutako arropa marka bat da. Egunerokoen erabiltzeko arropa eroso eta funtzionala egin asmoz sortuen, kalerako arropa, esango litzakena. Eta, bizikiren asmoa da, Euskal Herritarrei eskaintzie basikoen kolekzio iraunkor bat, ez da? Hori, eguneroko erabiltzeko eroso ez daigun erropa. Gero eta kolekzio azabalago bat eskaini nahian abil horrekin. Puntu elastikozko ialak dira, gehien bat erabiltzen ditutenak, nire jantzietan, nire ustez erosoenak dielako, eta oial lixo zein estanpauek erabiliz josten ditut arropak, orokorrian oso koloretsuek. Diseinu eta patroi propioekin egiten dut lan, hasiera baten neun nintzen bai diseinu, patronaje eta hostelanetaz arduratzen zuena, baina gaur egun hostelan horiek gainetik kendu ditut, beste lanetan gehiago sakondu nahian, eta Euskal Herriko tailer txikietan josiek die bizikiren arropak. Nor dagoen bizikin atzian, neu, Ilazki, txikitatik jostorratza eta arilekin jolastio guztu bizun zait, etxetik jaso dut joskintzako zaletasun hori, eta interes horrei jarraituta, moda eta patroigintzako ikasketak egiti erabaki nun Donostin, eta bertatik irten nintzen jantzi marka sortzeko ideiakin. Argi nun, zerbait propioe sortu nahi nula, eta bide horri ekin nion ikasketak amaitu eta gutxira. Lankidetza eta saretzie gustoko dut, eta sortzaileen munduen elkarlana bila izan dut beti, eta horri lotuta dinagu Euskal Herriko emakume sortzaileen kolektiboko lantaldean parte naiz baita ere. Noiz hasi zen hau dana, orain dela 4-5 urte, hasi nintzen proiektu honekin, pixkanaka, eta, igual 4 urte edo izango dira, da gero autonomo bezala jartzeko erabakia hartu nula. Hasierako ideiatik, bizikin ideia asko aldatu da. Hasi nintzen 3 jantzi josten, jertxe, kamiseta, gona eta antzeko produktuekin, turbantiek, osagarriek egiten ditun baita ere, motxila eta antzekoek. Eta momentu bat iritsi zen, neun nahi nuen izan proiektu guztieko partedanetan, partedanak aurrera eramango zituna, baina, erabaki batzuk hartu beharra izan nuen, ikusten nuelako hostelanak suposatzen zidan guztiekin ezin nula produktuen eskaintza zabalago bat eskaini. Batez ere, proiektu hauen atzian, proiektu txiki hauen atzian eta pertsona bakar moduen,
horrelako marka baten gestiluek bai diseinu, bai patronaje eta baita ere hostelanez aparte beste 1000 gauza eskatzen dizkizulako bai online denda baten gestilua ikastie, sare sozialetan egotie eta beste kontuek ematen jakitie, esan nahi dut kontu ekonomikuek, proiektu hauek gauza askotan formatzera behartu zaituzte eta hortik hartu nuen erabaki bat eta izan zen hostelanak Euskal Herriko beste enpresa txikitxo batzuetan egitea. Eta horra nintzen, Donostiko tailer txiki baten, Biaizkez duten tailer txiki baten, bizikiren arropak josten. Tartien baita ere biziki proiektu ez aparte beste lan batzutan ere ibili naiz. Eta guain berriz eguneko egunean duela urte erdi bat edola, jarri naiz bizikira bakarrik, eta proiektu pixkanaka badijo aurrea. Zeintzuk die biziki helburuek. Euskal Herrian sortu eta ekoiztutako jantzien marka bat izaten jarraitu nahi dut. Modan munduen Euskal Herrian mugitzie ez da erraza, hornitzaileei eta antzekuei dagokionez ez dago Euskal Herrian aukera handirik, Katalunia aldien badie komertzialak, badie enpresak, oihalgintzakoek, tailerrak, baina Euskal Herrian ez dagolako aukera zabalik, beraz, asmatu behar dezu baita ere hemen modu batea edo bestea mugitzen, eta, argi batet da, zerbait, da Euskal Herrian sortutako jantzi marka bat izatean nahi detela hau, ez da, bertako enpresa eta proiektukiko, guztionen inguruen mugitzen dien proiektu horiekiko, apustu bat eginez. Bestale, bizikiren intentzioa da, estilo basiko bat duen jantzien kolekzio iraunkor bat osatzen jutea, gero eta produktu eskaintza zabalago badet, eta, nire asmoa da hortan sakontzen jutea. Eta hortan nabil, tailer barruko lanetan buru belarri. Baitaren nahi dutena da proiektu hau modu kontziente baten eta jasangarri baten lantzea, nire baliabideetatik abiauta. Modu kontziente eta jasangarri diotenien bai hornitzaileei dagokionez, nik uste dut lanketa bat egiteko beharra badetela, uste dut etengabe egin beharreko zerbait dela, ez? Baina, igual hornitzaile berriek, oihala jatorri eta abar lantzeko garaie iristen nahi zaitela, eta baita ere beste modu batzutan ez, bertakukiko apustu egiteko garaie dela, ze hornitzaile erabiltzen dituten, bai oihalari eta abarri dagokionez, baina baita ere edo argindarra, edo mugikorra, edo eskatun dituten bestelako bitarteko ez, modu kontziente baten garatzen joatie nire proiektue, hortan sakondu nahi dut, gero eta gehiago. Eta bestetik, niretzat oso garrantzitsua da zerbait da elkarlana eta lankidetza, beste proiektuekin, beste sortzaileekin, dituten erreferente ezberdinekin ez. Moda mundu bat, baina beste modu batea funtzionatzen duna ez. Hori da bizikiren asmoa. Etorkizunera beirako asmoa eta zaigeala, eta pixkat modu zehatzo baten konkretatzen junez, aldaketa hauek, aldaketak datoz bizikira, eta, azken urteetan ikusi dituten gabezi eta indargunetatik abiauta, erabaki batzuk hartzen joan naiz. Erabaki horietako bat izan da denda tailer formatuko espazio bat irikitzea Azpeiten, zortia izan dut Aizarnan etxe familiarrean, denpilen galduta hor espazio eder bat eukidet tailer moduan, eta urte askotan gozatu dut espazio hortaz, baina ikusten dut nire proiektuek gero eta gehiago behar dula zuzeneko salmentako bezeroekin interaktuatzeko espazio bat izatea, gero eta gehiago eskatzen zaitan zerbait da. Gaina nire kasuen online denda euki arren eta sare sozialetatiken mugitzen nahi zuen arren
jantzilek beak probatzeko eskaera bat badula, eskaera bat badetela nire bezeruen partetik, eta erabaki hori hartu eta azken hilabetetan, lokal bat alokatu eta azpeitin, eta hori prestatzen dabil neu, txukuntzuen lanetan, eta espero dut apirila hasierako espazio hortan kokatuta gotie nire tailerra, eta bertan jende ezberdina jaso, eta jasotzeko aukera izatea. Eta nire lana erakusleio moduan, eta baita ere, espazio horri nahi diotena da, halako izaera dinamiko baten, beste sortzaileentzat ere espazio horri atiek irikiz, eta badaude ideiak eta jarriko ditugun martxan seguru. Beste alde, etorkizuna begirako helburuen artean bada online denda eta sare sozialen erabilera bat hobetzea. Gaur egun horrelako proiektu txikiek martxan jarri nahi dituen orontzat sekulako herramienta dira. Hauen erabilera askotan nekagarri ere bihurtu daiteke, baina nik usten dut neurria hartuta herramienta ona dila bai zeure proiektue bideratzeko eta bai gainontzeko sortzaile ezberdinekin saretzeko. Eta, hemen indarrak jartzeko asmotan naiz. Bestalde, aipatzen nuen bezala, hornitzaile ezberdinen bilaketa lanetan sakontzie, produktun kalitatean hobetzie, eta hornitzaileen gertutasune lantzie ditut helburuntzat. Orain arte funtzionatzen modu batea, baina bilaketa lan txukun bat egiteko gogoaz nago, eta horrek bere denbora eskatzen du, eta asko esan dizueten bezala, hori, textilen mundue Euskal Herrian oso urrile da, orduan, beste leku batzuta mugitzea eskatzen du, hornitzaile bila, ez da. Bestalde elkarlana, beste sortzaileekin, kooperazio antzeko proiektuekin, elkarrekin zerbait ikusi badet da elkarrekin bidea errezu dala, ematen du merkatuen munduek, justu kontrakoa adierazten digula, kompetentzi moduen erakusten gaitu edo ulerterazten digu elkarren kompetentzi diala askotan. Eta nik usten dut horrelako proiektu txikietan antzeko proiektuekin topatzea eta elkarrekin aurre egitea errezu dela. Saretu hori oso garrantzitsua dela. Eta, niri behintzat, moda munduan, niri jantzigintzan mundu asko gustatzen zaitan zerbait da, baina egile da moda munduan kokatzea kosta behintzatela. Askotan oso, ez dakit, irudira asko zentratako mundu bada, itxurak erizku ere izan daiteke askotan, eta neuri kostatzen zitzaitan, tokitxo bat bilatzea, eta igual azoka eta antzeko espazioetan bilaudet horrelako sare bat, igual ez hainbeste mundu textila biderau soilik zana, baina igual sormen mundura eta osagarri zitzaizkiten proiektuek aurkitu ditutela bertan. Proiektuak eta pertsonak, kezka berdintxuekin eta saretzen nahi antzeko batekin, beraz, zerbait ematen badio garrantzia proiektu honetan elkarlan nahi ematen diot baita ere, eta bestalde, formazioa ez. Lehen aipaudeten bezala, proiektu hauek, askotan astetzea da, interesatzen zai jantzigintza, moda eta patroigintza ikasiko dut, edo diseño de moda ikasiko dut, edo antzeko zerbait, baina olako proiektuek aurrera eramateko hori baino bastante ez gehiago jakin behar da askotan, jakin behar duzu mundu baten mugitzen, eta hori pixkanaka ikasten da. Izan zaitezke oso diseinatzaile ona, baina mundu hortan kokatzen ez badezu asmatzen, saretzen ez badezu asmatzen, askotan erraminta falta zaizkitzu. Eta, nire ustez formazioen sakontzia oso importantia da, nik neuk jarraitzen dut hortan, patroegintzako klasiek jasotzen, nik usten dut amaitzen lan bat dela hau, formatzen jarraitzea. Eta baita ere formatzen jarraitzen, adibidez orentxe Kofabrikan, ekonomia sozial da eraldatzaileen inguruko formazioetan parte hartu dut,
benetan interesgarri zaizkiten baliabideak eman dizkidate. Formazio saio horietan, ezagutu ditut proiektu txiki pila bat, funtzionatzen debenak, modu kooperatibo baten lan egiten debenak, eta benetan interesgarri izan zait hori. Eta baitaren nabil, marketinga eta antzeko munduetan kokatu nahian, pixkan nire proiektu bideragarria izateko bitartekoen bila, formazio ezberdina jasotzen guzti hau bideratu ahal izateko eta biziki bizigarrio bat lortu ahal izateko, ezta? Eta, elkarlana aipatzen nabila etengabe, eta hortik, hemen zenbait irudi, elkarlana bide izan duten, bizikin ibilbide hontan, ezta? Batetik, Dinaguko aurre oinurrengo diapositiban aipatuko dut, baina Dinagu izan da bai bizikirentzat horrelako indargune handi bat, emakume sortzaile ezberdinen saretzie bideratu duna, eta, hoxe, inflexio puntu garrantzitsu bat, segurenik. Bai horra azaltzen dira baitare, sortzaile ezberdinekin elkartzie, bisita, beste proiektuek ezautu, kezka konpartitu, elkar ulertu, askotan holako proiektuetan elkar ulertzen gea, mundu hauek pixkat bakarti dielako egunerokotasunien, eta, holako konplizidade sortzen duelako elkarren artien, proiektu ezberdinek, adibidez ez daukat foto eta turutetarako lagun eta sortzaile ginen, hiru proiektu elkartu ginen, eta gure arteko txurrada edo hitz-joko batetik abila eta kamiseta batzuk atea genituen, Agara Agirre ditxigileekin eta Edurne Kortabarria ilustratzaileekin adibidez. Lier taldeko lide, abeslariekin adibidez, kontu bat arteko harremanetan jarri nintzen, horre elkarretautu ginen, eta gero behakin sortu zen, behak proposatzen jantzi bat ikie bere kontzertutako, erabiltzen oial batekin, estanpatu berezi batekin, gustatu zitzaion, eta hortik behar jantzi bat iteko idei hartzen zen. Ikasturte honetan hitzetik hortzerako jantzitegilen parte hartzeko aukera izan dut. Eta hori Ider Perez aurkezle jazteko aukera izan dut. Aterian pop-up espazioen sortzaile ezberdinekin parte hartzu izan dut. Banaka ez da erraza, askotan olako espazio batei dinamika bat ematia edota espazio bat betetzia. Eta horrela beste sortzaile batzuekin espazio hori prestatu eta udan olako txoko presta izan ditugu. Kasu honetan azkena Luma moda etikoakin, Maiderrekin egon nintzen bertan. Eta gero baita ere beste iruditan Dinaguko talde motorreko kideekin eta baita ere Gernikako Astran antolatu zen azokako sortzaile guztion irudia, eta baita ere Azpeitin antolatutako azokan emakume ekoizleekin batea ateatako irudiola. Adibide, elkarlanan adibide gisa. Eta aipatu hori, Dinagu kolektibo eta noma gaitun ekimena. Dinagu ez guztian sortutako proiektu bat izan zen. Elkartu ginen azoketan mugitzen ginen lau sortzaile ezberdin. Edurne Kortabarria ilustratzaile, Mari Matraka markakin orduan. Maixala, Maialen, poltsak eta motxilak egiten dituen marka bat, eta Agara Agirre ditxigile elkartu ginen duela 3 urte pasa, Urumea ibaien ertzien, Gabonetan Donostin egiten den azoka bateako elkarrekin postua zabaltzeko, 5 aste irautezitun azoka bat zen, eta, banaka ez ginen gai ez olako espazio bat ordaintzeko, ez eta eskatzen zituen ordu guztietan bertan eoteko bakarka, ez da, gure produkzio eta barrekin Gabonan bueltan martxan jarraitu behar genulako.
Elkartu ginen laurok, antolatu ginen, eta espazio batxukun bat prestatu genuen, lauron proiektuek batzu zituna, eta dinago izona jarri genion. Zer ikusi genuen bertan, bakarka egiteko gai ez duinena, taldean egiteko gai ginela. Eta nik konpartitzen ditugula kezka ideia pila bat, eta egon zen olako konexio berezi bat lauren artean, eta dinago proiektu horri bide bat ematie erabaki genuen, kofabrika joan ginen orduan dinago proiektuekin, eta alako, ez dakit ibilbide bat hasiera eman genion. Horra egin genitun beste Maider Altzaga eta Maria Altunakin ere Zarautzen zabaldu genuen espazio bat hilabeteako, duela 3 urte izango da, abuztuan zehar, gero baita ere materian pop-up espazio neon ginen Getarin, errenterin udalak espazio bat eman zigun eta beste hilabete zegoen ginen baita ere 10 emakume sortzaileen produktuek saltzen bertan, eta, holako dinamika ezberdinak. Gero pandemia garaiek iritsi zen, dinago pixkat kajoien gordetako proiektu bat zen, momentu hartan, gure egunerokotasuna, gure bakoitzen ibilbideek hortara eman gintulako, elkartu ginen emakume sortzaile taldetxo bat, azoketan mugitzen ginen moda, ilustrazio, bitxigintza, dekorazio, arruetan lanien genbiltzen emakume sortzaileen taldetxo bat. Nik bertako erosten dut kanpaina martxan jarri nahi ez, eta ikusi genuen, olako iniziatiba bat aurra eraman behar bagenuen, eta dinamika horrei jarraipen bat ematen nahi bagenion, dinaguk zituen baloriekin bat egiten zula, ez? Eta bertakoakiko apustue, saretzien inguruko lanketa bat, eskuz egindako produktuen erakusleio bat bilatzen genuen, eta dinago berrartu genuen, taldie aldatu zen, eta halako dinamika polibia sortu zen, danok etxien itxita geunden ogintu zen garai haietan, erakusleio moduen erabiliz dinaguko sare sozialak, aurkeztu genituen 30 proiektutik gora bertan, eta ikusi genuen hor, mugitzen hasi zela zerbait, ez? Elkarren bezerue konpartitzen, sare bat sortzen, gure produktuek saltzen zituzten denda, erosten zituzten bezero, eta mugitzen ginen sortzaileekiko olako sare bat, ezta? Eta horra hartu genuen erabaki bat, dinagu elkarte bihurtzeko. Elkarte bihurtzeko prozesue martxan jarri zen, eta gaur egun puntu horta iritsita, nomada gaitun azoka ibiltarien ekimena jarri genuen martxan, eta 4 azoka antolatuta, asmoa da, hain emakume hona dan azoken espazio hau, erakusleio puntu komunek bilatzie, guretzat garrantzitsuak diren eta interesgarri zaizkigun proiektuekin eta espazioekin aurra eramanez azoka dinamiko hauek. Eta, hori, dinagu eta bai nomada gaitun, biztikin ibilbidean oso garrantzitsuek izaten nahi dian puntuak dira, ezta? Eta hoxe gutxi gora bera azaltzen guztia, eta, hoxe da biziki, jantzigintza proiektu bat, jantzigintza proiektu txiki bat, sare sozial, online den da, eta zuzeneko azoka eta salmenta puntuen bidez, bidea egiten nahi dana, eta indartu nahi duna apurka, batez ere elkarlana ardatz hartuta. Eskerrik asko Ilazki.